Kaixo, Xanti naiz eta beste urte batez, Azpeitiko Dinamuen antzerki sormen laborategile martxan jartzea guez. Hau zer dan galdetze zuen antzat. Ez da jende aurrien erakusteko antzerki bat prestatzie helburu dauken tailer bat. Baizik eta antzerki teknika eta ariketa ezberdinek probatzeko leku bat izangoa. Ikasturtien zier gure gorputze ezautzen eta behakin lan iten aituko gea, lotxak kudeatzen. Irudi eszenikuek sortzen eta aztertzen ibiliko gea. Kontakizun propio bat garatzeko tresnak landuko ditugu. Eta antzerki mota ezberdinek ezautu, aztertu eta proban jartzen ibiliko gea. Testu klasikotatik hasi eta antzerki garaikidegotara, antzerki fisikue, objektuekin lan ingo deu, pertsonaiek sortuko ditugu, egoera ezberdinek improvisatzen ibiliko gea. Hau guztien orbean ekarpen pertsonalakin eta talde lanien osatzen jungo gea. Ariketa, jolas eta hausnarketa bidelagun izan da. Eta hoxe, izen ematie irikita dago, ez da aurretiazko esperientzirik ber teatruen, perfil eta adin guztietako jendie gonbidauta zaudete, eta tailerrak ez dauke izaera zurrun bat, taldien beharran eta eskarien arabera ere moldatzen jungo gea. Bat emati deitze bai honek, baina hor balin badao dudan, lotximate, lasai. Eman izena, etorri probatzea, eta gero,